Camino, zorionak, bigarren urtez jarraian, bigarren urtekoa izan da Euskaldun Txapelketa irabazi duzu junior mailan, nola joan da denboraldia? Pues denboraldi luzea, baina konstantea egin dugu. Garaipen ugari lortu dituzu Euskaldun Txapelketan, eta baita ere Euskaldun Txapelketatik kanpo, konten zaude zure errendimenduarekin? Oso pozik nago eta pues, hurrengo urtean horrela segitu nahi dut. Hurrengo urtean, salto bat emango duzu, afizionatu mailara pasako zera, hori beste erronka bada. Bai, gogorra, baina pozik lortuko dugu. Euskaldun Txapelketan maila ona eman duzu, egia da kanpotarrak edo maila pixkat altuagokoak zetozenean, pixkat apalago edo ez ditugula hainbeste ikusi, baina hor egon zea eta egunero iaia lehian ikusi ditugu. Bai, pozik eta konstantea izaten lortu dut denboraldi ona egiten. Ze balorazio orokorra egiten duzu denboraldiaz? Pues gogorra, baina oso pozik lortu dudanekin. Zorionak. Eskerrik asko.